Kerman Cowboy. Kaixo! Eguno, Kerman, zer moduz? Ongi? Honek westerra ematen du, Biri, kuan. Gara ezindik, Eta zuzen zara, gizon ona, gizon gaiztoa, ala itxusia. Ni ona duda, Bueno, borduan ni gaiztoa, norbaitek ez du nahi itxusia izan, Bueno, haizu, nik bakarrik egingo dut ikastaroa. Gaur bai, gaur zuri bakarri tokatzen zoizu. Eske inguruan ez dut norbait ikusi. Eta horregatik. Gaur, zu bakarrikan. Zuri. Bai. Ai. Bueno, beste inor ez bada animatu, bakarrik utzi naute. Bakarrik arriskuaren aurrean. Ez da peligrurik. Ez nahaztu, inor eta norbait. Izan ere, ez da gauza bera, norbaitek ez du ordaindu, edota inork ez du ordaindu esatea. Zoizili, nik ezin dute. Ez dakit nola demontre egiten zuen John Waynek. Tipo horrek urte piloa zitun da. Venga. Ai. Hori, bez. Hospitala bukatuko dut gaur, Ez, hemendik inork ez du hospitalera joan mendik alasai. Dagoeneko mina daukat belaunan. Eta bizkarran. Zaran beste kejatu, hombre. Ikasku segidunta. Baizera, nik hau ez dut datorren urteko urtarrian ere menperatuko. Zakalainik kejati izan, hombre. Bueno, gainera, arratsaldero ETV-biko westernak ikusten ditut, eta ez dut ezer ikasi. Euskararekin bezala. Irakasleak arbelan idazteko esaten didanean, kale egiten dut. Euskaraz, ahitzon egiten du. Bueno, pixka bat, Baina Pekos ibaitik mendebaldera ez dago ni bezalako ikaslerik. Belaunean, ospitalean eta urtarrilean esango dugu euskaraz. Kontu zibili, sarritan non kasuan gaizki deklinatzen baititugu hitz horiek. Baztertu egingo ditugu hortaz, belaunan, ospitalan, urtarrilan eta antzekoak. Aizu, Koikili, nola bururatu zitzaizun rodeo kontuenekin astea, hori inori ezaio bururatzen. Pues hori, atxa, 7 urte gondu zenan Ameriketan, eta gero torri zen da, eta arek ikusit iraosi saltzen. Euskal Herrian beste inork ez ditu emango rodeo eskolak, ezta? Ez, eman eskolak ez, ibilita egiten dire batzuk bain, Aizu, eta zu egon da zaude Colorado estatu batuetan? Bai, ni egon zen 76an ikasten, precisamente teknika hogar rantxo bate. Joanen gara bilek ez duen urte. Ai, keba ez. Bueno, beste inor ez dut topatzen, behar bada bai. Baina gaur, nahikoa dut, ospitalean ez batut amaitzen. Bueno, behintzat ez dut minik hartu. Ez belaunean, ez bizkarrean. Eratzen izunik azkenin, gustu hartuko duzu zaldi dibiltzen. Bai, hori bai. Gure artean. Daukat ipurdia, erabat harrituta. Zaldi gainean lesakan Kermanek ikasi du ez dela gauza bera esatea, inork ez du ordaindu edo norbaitek ez du ordaindu, kontuz ez nahaztu inor eta norbait. Bestalde, non kasuan arazoak ematen dituzten hitzak agertu zaizkio, besteak beste, ospitalean, bizkarrean, urtarrilean eta arbelean. Beraz, okerrak izango dira, ospitalan, bizkarran, urtarrilean edo arbelan. Eta zuek, zaldi gainean, trenean, Gasteizen, Bergaran, nahi duzuen tokian, baina honekin edo arekin, egin.